Lan gabezia Jonek hamarreko handia erabiliko du. Hemezortzi piko, bost, bost eta zortzi. Bost lerro orotarat. Gure bost aurrak, bost izar zuri, alaiak eta txukunak, lanerako ta kompromesuan, esi egin ditugunak, baina iritsi diren orduan, praktikatzeko egunak, lan gabezian ilundu dira euren irripar bigunak, alperrikoak izan aldira izerdi zein genitunak, izerdi zein genitunak. Eta bikoiztu egiten zaigu bihotzeko lastasuna, Euskal Herriak daraman zamak nola eman postasuna. Lan egin naita alata ere, denetik ezintasuna, ene hemaste hau da baratza, zuk eskaini didasuna, izango aldu lorez jasteko, noiz baiten askatasuna, noiz baiten askatasuna. Euskal Herria. Gaurko Euskal Herria ikusiz, hor iparraldeaz mintzo naiz. Nolakoa izanen da gune Euskal Herria 15 urteren buruan, 2010ean. Bi edo hiru berri. Gu ogoi urte, aintzina joan, ola gaurkoaren partez, ta zer izango ote orduan, albotik dira de galdez, aldakuntza da handi izango, behar bahez gure kaltez, inginadore goziak eta langilerikan hor batez. Inginadore denak izanez, Euskadik ez luke xantza, zer eskualdetan itzuliko da, orai badera man martxa. Eskualde batez oso
tristerik, gaur egungo laborantza, baina gazteak fermuak datoz, heietan dut esperantza. Ez dut pentsanai oi laborantza, lehen hor galdutakoa, enginadorez ez da etorriko, zoritxar horrelakoa, baina eskolan derizkiot bai, dagola gure gakoa, aberastean ez du importa, dadila bizitzekoa. Bizitzekoa izan dadila, beti gure inguruan, gazte maiteak atxikazue esan aldi hau goguan. Inginadore eta laborari goxoki pasa munduan, eta zuetaz kantako dugu hamabost urten buruan. Euskaraz ari baitzinen lagun batekin, espainol batek errandautzu, habla cristiano. Jaioz geroztik beti euskeraz, saiatu izan garagu, naizta batzutan erdaldun batzuk, hartu oidiguten kargu, baina euskeraz segin nahi nuke, urtez urte, orduz ordu, eta jainkuak ulertuko du, ulertu nahi baldin badu.